Arratsalde ilun honetan, areatzara etorri gara hirikrosa ikustera. Umeak zein nagusiak parte hartuko dute. Ikus dezagun guri ere uzten diguten pixkat, korrika egiten. Kaixo, gaurkoan hirikrosa izango da Bilbon. Nolakoa izango da? Gaurko herrikrosa oso interesgarria izango da. Errekorra daukagu, partaide errekorra 2000 pertsona baino gehiago elkartuko direlako. Txikiekin hasi, nelbarrituak izango ditugu eta nagusiekin bukatu. Lasteta itzela eta benetan polita. Urtero gehiago eta hasi egiten dena. Eta ibilbidea nondik norakoa izango da? Ibilbidea umeentzat oso erreza. Arkupetik irten eta enparantza biribilera, 700 bat metro. Hortik gero, goraino, distantzia gehiago hartzen, nagusiak Euskaldunara jauregiaino doaz eta buelta. 6 kilometro egiten dituzte. Eta jendearen arrean nolako izaten da? Jende asko hurbiltzen da lekutara edo? Bai, gero ikusiko duzue, hemen jende itzela, jende piloa elkartzen zaigula, eta gero hemen errepidearen bi alboak jendez beteta egoten dira. Eta irabazleentzako sariren bat egongo da, ezta? Bai. Umetzoak, 0 urtetatik eta 6 urterako umetzoak ere badauzkate garaikorrak. Lehenengo 3 neskentzat eta lehenengo 3 mutilentzat. Beraz, jende asko hurbilduko da gaurkoan, ikusiko dugu gero nork irabazten duen eta nola moldatzen diren. Galdu zuen tapila dator, ongi etorri sarai, helduarren korrikatarra. Zemuz, jazizea prestatzen geroko hirikroserako? Bai. Eta ze egin duzu? Asko estiramentoak edo ze? Beroketak egin dituzu ja, doneko? Ez, orainik ez. Eta noiz ingo duzu zila, oinaziko da? Ja. Indarrak inaurkitzen zela? Bai. Indarrazkorekin? Bai. Jozen hau zenago? Indarrazkorekin zaude? Bai! Horrela! Eta irabazi ze? Pentsatu duzu? Bai, ez da irabaziko duzu. Zatik ez? Seguro. Seguro. Venga, ba, prestatu, ondo prestatu eta gero... Irabazi, Vale. Euskaraz doa pausoa, euskara da itxasoa, zerua lurra auzoa. Kaixo, zenbat urte dituzu? 11. 11, eta zein duzu gaur? Hemen korrika ibiliko zara? Bai. Eta konta iguzu pixkat. Ze, prestatu zara korrika egiteko edo urtean zehar zeiten duzu? Bai, nire aitarekin muelta batzuk ematen. Beraz, ja, prest daude ez da gaurkorako. Eta indarrakin eta gogoakin irabazteko? Bai. Egingo duzu indarra irabazteko, seguru? Bai. Bai. Bueno, orduan suerte euki, bale? Vale. Zugan bada, eta bidea zeu bazara, mundua da euskara, zatoz mundu. Zen badur, jasi zarete berotzen, Bai. baina ja nekatutako zaret, ez da? Bai. Denbora guztien atzetik aurrera korriketan, Bai. eta ze, gaurkoan ze espero dezue, irabazteko asmokin? Bai. Bai, bino zan ozen, irabazi ingo, venga eza. Bai. Irabaziko dezu, eta zuke bai, ez da? Bale, bordun ondo pasa, bale? Eta sorte hon. Vale. Dute zagon, ongi etorri lagon, euskara herrira, zure herrira, zatozena. Ja oin hasiko da hirikrosa, prest zaude? Bai. Eta ber, ze egiten duzu urtean zehar prest egoteko, ze ikusi zaitugu ja oso azkar zabiltzala. Entrenatu asko eta osaldena egin eta korrizka asko egin. Ni daukat zalantza txikitxo bat. Oin zaute zuen neskak eta gero mutilak. Nor uste duzu izango ala azkarragoa, mutilak edo neskak? Niretzat neskak, baina gero mutilak igual, agertzen da bat eta... Ez, baina neskak asko zaune oiak. Niretzat bai. Zuretzat bai. Eta irabazteko asmoa bai, ez da, fijo. Alegin dugu zara, ez da? Irabazi edo ez? Ondo pasatzea. Bai. Bidaia zugan bada, eta bidea zeu bazara, mundua da euskara. Ja prestatu zarete gero korrika egiteko? Bai, apur bat. Eta oin ze, neskak ikustea hemen? Bai, gura arreba. Gero daukazu hemen? Ez uste ez egingo dula. Ze uste duzu egingo dula? Irabazteko esperantzari bai? Hor, erditik. Erditik. Baina zuen familiakoa eta ze? Esperantzarik ez? Bai, esperantza bai, baina
Oraindik pre-benjamina da, eta horregatik nagusiagoak egongo dira. Bueno, baina behar bada, igual irazte du. Ja, agian, bai. Eta zuek zer? Gero inbarren zuek korrika, nola ikusten zuek? Bueno, Zaila. saia ez, baina urduritasuna. Eta zu? Zu urduri ez? Ez, ni. Egan ikusten zaizu ja lasai izabela. Bai? Eta ze, orduan irazteko asmoa bai, eta fijo. Bai. Bai, baina ezan sigura, Esateko ziurtasun handiagorekin. Venga. Bai. Ni bai. Ni fijo. Korrika da